Ba, ez dakit, e, bueno, niretzat e, euskara garrantzitsua da, eta e, iru, bueno, iruz pala urte eta euskara ikasten, eta, bueno, e, nik uste e, e, eguna garrantzitsua dela euskara, euskara rentzako, euskara, euskara Bueno, e, berezi in nahiko genuke, bueno, ba, Euskaraak azkenen normaltasun oso bizitzeko aukera ez daukeunez berezi in behar da. normaltasunean baleo akaso litzake berezi izan beharko, luke izan beharko ez. Zergaitik hasi zinen euskera ikasten. Ba, ez dakit, eh, nik beti izan dut gogoko euskal kultura eta hemen etortzerakoan eh, gogo handiek, eh, handiekin eh, hartu nuen Euskara ikastea. Eh, zergatik, eta denetarik, eh, hemen bizitzeko nik uste garrantzitsua dela, eta gero gustatzen bat zaizu e, eh, motibu eh, asko, askoekin. Ikusten dira bi alderdiak, ez? Erdera de xente, na, kalian entzuten da, en jakine jakin jende askok badaki euskera, eta bi, bi poloak egon daitezkela iruditu zaiten e, guztiz euskeraz bizidana eta guztiz erderaz bizi dana. Nasketak ere bai, euskaldunak garenak eta erderazko erabilera ere badaukagu, baina igual nabariago ba, bi eta erdibideko ba, bi, bien asketa ere badagola. ez da zaila omen da, ala alda, zaila alda. Bai, baina nik uste dut e, izkuntza, e, o, e izkuntza guztiak direla, direla zailak. E, Euskararen kontua da ez dago e, loturik beste izkuntzarekin, eta hori da egiten egiten du zailagoa beste, beste konparatu da. Mm -hmm. Ez nago ziur, e, denetarik dago, e, badaude jende, guz, jende, jende askok e, laguntzen dizutela Euskara ikasten eta beste batzuen da, bat za, eta oztopoa da, e, da, eta ez du ez, ez dute patzentzea handia e, gurekin e, Euskara ikasten dugun, dugunokin. Nik uste dut ez ez. Nik uste dut ez oso konstiente, e, benetan, e, bueno, sensibilizatu da implikatze gehan arte edo, ja, egun edo gure martxan gabiltzan ez eta, ba, ez dauka nik uste dut e, berezeko konstientia hori ba, ze egoeratan egon daiteken euskara. Ba, gure gure eskundago, e, mm, e, gu egiten dugun arabera, baina nik konturatu naiz, e, nik ust, uste nuen baino larriagoa dela. Bai, e, bueno, era, era behar da bakarrik, hori da kontu, kontu guztea. Hmm. Esperantza beina ez dela galdu behar ez, ez dut uste ez zait galdu, euskara galdu ingo dan ikan. Beti euskaldunak e, izan du geha, e, beti esan izan du, hemen dikan pasadia harrak bestiak, eta alare hemen jarraitze dugu ez, hemen jarraitu du euskarak, hau e, zein inbazioaren aurrian. Ordon e, borrok kalariak edo, bagea eta saiatuak eta gutxigo edo gehiago, baina beti horri izan du, ordon mantenduko da, man, nik uste dut baiet lagun ekimenaren barruan parte hartzen duzu, zemate daino balio du ekimen honek, balio duzu? Nire baliagarria da, bai, e, klaro, e guk e, behar dugu hori e, edo zein gauzatan hitz egin, eta e, hori ez duzu e, edo zein lekutan, e, zaila, klaro, e, lanean bazaude, basa, e, martxa e, ritmo behar duzu eta ez duzu e, claro, ikasteko edo praktikatzeko ez duzu gaztirik. Eta, klaro, e, or, horregatiko zo balea da, nire ustez, bai. Jende asko bertan parte hartzen duten nahi entzun da batez ere, en, bada esparru bat, en, non enak, baino en, lotxagatik edo erabiltzeztunez, ba esparru berri bat sortze zaio ba komodo zaiona e, berdinetik berdina hitz egiten dutenak eta praktikatzeko aukera daukate beste eozein berein egunerokotasuneko ego, en esparruetan e, ba bauen ardera gehiodo auketan ez egin guru honeta ba da espazio hontan ba dezakete e, euskara hutsean